Kaixo, Screencast honekin Mac OS 10 sistema operatiboarekin oinarrizko eragiketak eta programak erakutsi nahi dizkizuet. Mac OS 10 sistema operatiboa Mac ordenadoreak daukaten sistema operatiboa da. Guazen ba. Bale, hasteko, esan behar dut, hementxe barra honetan, doc izeneko barra honetan, gustokoen edo gehien erabiltzen ditugun programak jartzen ditugula, bai. Eta gero bestetik, hemen goiko barra hau, barra eta areas hau, zabaltzen dugun programaren arabera aldatuz joango dela, bai. Finder adibidez, ordenadorea pizterakoan agertzen den lehenengo programa da, eta Windowsen, Explorer de Windowsen ekibalentea da, bai. Finder zabalduz gero, hemen aukeratzen dugu, Finderreko leiho bat zabaldu dugu, hementxe Macintosh hard disk, disko gogorra agertzen zaigu, escritorioan ditugun dokumentoak, adibidez, orain karpeta bakarra daukat, horregatik karpeta bakarrik agertzen da. Beltxoraro italau, hau nire ordenagailua da, hemen dokumentoak, deskargak, internetetik jaitsi ditudanak, musika, iTunes programan dauzkadan abesti guztiak hemen agertzen dira, eta pelikulak, hainbat gauza. Eta gero bestetik, hemen aplikazionez daukagu. Aplikazionez, ordenagailuan ditugun programa guztiak dira, bai? Hemen kopiatu eta hemen itxasterakoan, horrela instalatzen ditugu programak, bai? Programa jaitsi, karpeta honetan gorde, eta hori da programat instalatzea, bai? Eta hemen agertzen dira, bai? Vale. Esan behar da, doc hau konfiguratu daitekela, eta hemen adibidez, gehien erabiltzen ditugun karpetak, deskargaz eta dokumentos, nik aukeratu ditut, karpeta hauetan jarri ditugun azkenengo dokumentoetara heltzeko bideo daukagula, bai? Hemen sakatu, eta hauek dira internetetik jaitsi ditudan dokumentoak, eta hauek dira dokumentos karpetan dauzkadan guztiak, bai? Adibidez, hau nire kurrikuluna. Vale. Finderrek duen beste erraminta potente bat edo beste aukera bat, PDF dokumento guztiak ireki barik ikusi daitezkela, bai? Adibidez, hemen magisteritzen, hemen daukat iazko praktikunean entregatu nuen edo egin nuen lana, PDF artxiboan, eta hau zabaldu barik, horriak pasatu ditzakegula. Vale. Hau Finder. Finder, gogoratu, Explorador de Windowsen antzeko programa bat dela. Vale. Ordenagailu bat pizten dugunean, normalean egiten dugun lehenengo gauza, interneten sartzea da. Horretarako, Mac OS sistemak Safari izeneko nabigatzailea dakar, bai? Oso antzekoa da, hauze gure Safariko leihatila bat da, eta lehen aipatu dizuedan bezala, ontxe Safari aukeratu dugunez, hemengo goiko barra eta areas hau aldatu egin da. Hor Safari agertzen da, eta artxibo guzti hau Safari programan aritzeko hainbat komando dira, bai? Adibidez, Safari itxi, sair de Safari. Safari itxi egin nahi badut, Safari sakatu eta sair de Safari sakatu, edo hemen doken Safariren ikonoren gainean jarri, eskemuako botoia sakatu eta salir emon, bale? Orain, hau itxi doanez, Finder zabalik dagoen programa bakarra da, eta hor Finder agertzen da. Firefox zabaltzen badut, zabaldutako programa guztiak hementxe puntutxu bat daukate, bai? Orduen, zabalik daukat Firefox, hor puntutxu agertzen da, eta ikusten dozuenez, barra hau aldatu egin da. Komando hauek
Firefoxen lan egiteko izango dira. Nueva ventana. Firefoxeko beste leihatila bat agertu zaigu. Vale, demagun Firefox zabalik daukagula, bai? 2 leiho dauzkagu zabalik, eta Safariko beste bat. Vale, Mac OS duen herramienta potente bat hauxe da. Expose izena du, eta ratoiaren 3. botoi bat sakatuz, zabalik ditugun leiho guztiak minimizatu eta hoiek aukeratu ditzakegu. Adibidez, hemen Appleen horrian sartuko gara, eta honetan EHUko horrian. EHU.es. Vale. Hauek. Expose aktibatu, ikusten dugu zeintzuk daukagun, eta bat aukeratuz gero, hori irekitzen dugu. Vale, hau ez da bakarrik web horriekin gertatzen. Beste programa bat zabaltzen badugu, Messengerra adibidez, gauza bera gertatzen zaigu. Messengerra eta web biak. Vale. Ikusten dozuenez, Macen bakarrik aurkitu ditzakegun programa dauzkagu, baina gero Windows plataforman ere Firefox oso ezaguna den programa Macentzat ere badago. Beste bertsio bat jaitsi behar dugu, baina programa bera da. Vale, goaz Mail programarekin. Mail oso programa ona da emailak kudeatzeko. Eta mailek daukan herramienta oso potentea, eta Macek daukan herramienta oso potentea bertako bilatzailea da. Demagun, Federación Vizcaína de Natacioneko email guztiek bilatu nahi ditudala, hementxe, buskar honetan, FBN sakatu, eta jarraian email guztiak aurkitu dizkit. Hartzen dugu labelizazio. Nik neure buruari bidalitako email guztiak hemen agertzen dira. 593 encontrados. 583 email bidali ditut, bai? Edo 583 emailetan nire izen agertzen da. Bai, Abel Isasi hitzak agertzen dira. Vale. Mail sarratu eta bilatzaile hori ez da bakarrik emailak aurkitzeko. Hementxe daukagu Spotlight izenekoa, eta bilatzaile honekin sistema edo ordenadore guztian bilatuko ditugu dokumento, emailak eta hainbat gauza. Adibidez, Federación Vizcaína de Natación, FBN, bilatzen badugu, jarraian ikusten dozu zelako abiaduran, mejor resultado bezala, kontaktuetan agertzen zait. FBN, Bizkaiko Igireta, Federación Vizcaína Natación, Bizkaiko Igiriketa Federazioa, eta email agertzen zait. Hori, mejor resultado bezala. Gero, dokumentos, Word dokumentoak edo Excel dokumentoak, nik federazioari bidalitako dokumentoa dira. Gero, mensajes, emailak, jasotako emailak, federaziotik, kontaktos, dokumentos PDF, federazioak bidali dizkidan dokumentoak eta páginas web. Federación Vizcaína Natación, hori, eurek duten horri aldea. Vale. Zer gertatzen da adibidez, euskera bilatzen badut. Euskera. Euskera 3, euskera 2, ikasgai desberdinen karpetak, kurrikuluna, bertan euskera hitza agertuko dalako, dokumentos PDF-en, mensajes, gauza bera.